Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Sentideok, aitortutzak unitasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, errukidakigula jaiko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, txikiei eta apalei zabaltzen diezu zuk erreinoa. Emaiguzu Teresa Jesus Aurragina Santuaren bideetan ibiltzea. Haren otoitzari esker betireko zure aintza agerdakigun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises honda mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Leviren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria belinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondarezatik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna baitute beren ondare. Jaunak zure jainkoak itzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egun oro zaitut bereinkatuko, zure izena menderen mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Ona da jauna guztientzat, errukion berak egin dituenentzat. Bertan dago jauna zintzoki deitzen duten guztiengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak bidezikoa zela, batek esan zion, nora nahi jarraituko dizut. Jesusek erantzun zion, azegiek badituzte zuloak eta zeruko hegaztiek abiak. Gizonaren semeak ordea ez du buruan honezari. Beste bati esan zion, jarraitu niri, baina hark erantzun, jauna, uztazu lehenik nire aitari lurre ematera joaten. Jesusek erantzun zion, utzi hildakoei, beren hildakoei lurre ematen, zu zoaz jainkoaren erreinua segitera. Beste batek berriz esan zion, jarraituko dizut jauna, baina uztazu lehenik etxekoei aurre egiten. Jesusek erantzun zion, goldeari heldu eta atzera begiratzen duena, ez da gai jainkoaren erreinurako. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Teresa Jesus Aurrarena ari gara ospatzen, edo Santa Teresita. Hain zuzen ere, Frantziako neska gazte bat, izan duzan Frantzi iparraldekoa, Lisieukoa, eta berak oso gaztetetatik sentitu zuen bere bizia jainkoari entregatzeko bokazioa. Gainera, bizi kontemplatiboan. Bere familia oso elizkoia zan, bere aizpa guztik denak baitaren monjak sartu ziren, bere uste gazteena zela, eta eskatu zion, aita santuaren joan zen, emeretzigaren mendekoa zen, eta emeretzigaren, mende hasirakoa, eta Leon Amairugaren joan zen, hain zuzen ere, bere eskatzeko halako baimen berezi bat 14 urterekin komentuan sartzeko. Esan bezake, gaur egun ez da ohizkoa, segur asko, gaur egun joan izan balitz ezezko esango zioten, baina Leon Amairugarenak nonbait zerbait esumatu zu berezia, halako bokazio sako bat eta baiezko esan zioten. Gainikoan aita santuaren baimenik gabe edade hortan ez zitekeen sartu, baina sartu zen klausurazko monja eta oso bizi xumea eraman zuen. Hain zuzen ere, 10 urtez egon duzan komentuan eta 24 urterekin gaixotu eta hil egin zen. Bere
eguneroko martxa hortan, batez ere kalitatea, zeuzkan zailtasunen jainkoari eskaintzea, alaitasuna, halako giro ona sortzea, eta batez ere halako bokazio berezi bat eduki zuen misioen alde, misionarien alde erregutzea. Berak zioen, nola Eliza halako gorputz baten antzekoa da. Eta bakoitza atal bat izan daiteke. Eta berak zioen, bere bokazioa zela bihotza izatea. Eta bihotzak nola ere gaineko atal guztiei odola bidaltzen die, eta horregatik muitu daitezke, horregatik bizirik egon daitezke bihotzak odola bidaltzen dielako, horri esker. Eta berak hoxe egin nahi zuen bere otoitza, bere sakrifizioa beste atalak bizirik eta mugimenduan egoteko eskaintzen zizkion jainkoari bihotzetik. Horregatik, gauza kuriosoa da, Elizak bi santu jarri zituela misioetako zaindari bezala, bata gure San Francisco Xavier dugu, zuzen ere, 5 kontinentetara aiatu zela, Indian, Japonen, Txinan aiatu zela, eta bestea, Santa Teresa, Jesus Horrena gaukoan ospatzen ari gerana. Komentutik, etzen atea, bea, 14 urtetatik, 24 urtetara komentu sartuta dut zantua duzuka, baina ere, Elizak nola bate aitortu nahi du ze garrantzia duen orazioak eta sakrifizioak eta bere bokazio horrek. Bere, hain zuzen ere, Elizak, Eliz irakasle bezala, izendatu zuen, berak erakutsitako da oso sakona zelako. Ez zuen inongo titulurik, ez zen pertsona jantzi izan teologiatetik, baina berak transmititakoa infantzia espiritua oso gauza baliotsua eta mesedera izan zen. Jainkoaren aurrean, aurrak bezala sentitu behar gerala. Aurrak bere gurasoengan izan duen konfiantza hori guk jainkoarengan jarri behar dugu. Hoxe da bere irakasle nagusia eta Elizak horrekin Eliz irakasle izendatu zuen. Teresa Jesus Aurrerena santuetan miresgarria gertu zarela aitortzen dugu jauna, zuri jainko handi horri haren eskatzen dizugu, haren merezimenduak atseginak izan zenituen bezala, izan dezazula onargarri zure sarbitzarion eskaintza hori, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunak dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, beti bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzturi eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztidu betireko horri. Egokira bai zu gorestea, guretzat duzun ardura miragarria agertzen gaituzu, zeruetako erreinuagatik, beren burua Kristori eskainia bizi izan diren santuetan. Horrela, hasiera hartako santutasunera erakartzen duzu berriro izan dira, eta aurretik gozarazten dizkiozu hemen geroko bizi berrian izango dituen ondasunak. Horregatik, santu eta gero guztiekin goresten zetu beti eta beti kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diren guztiak jainko jauna. Zerurrak beterik dauzkazure dizdirak osama zerugu hinetan. Bedeinkatuak jaunaren izenean datorrena, osama zerugu hinetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egizazua da santu egia doa hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz
eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, falkoan kanizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik. Hau nire odolaren kaniza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizure hau nire hori. Hau da, sinismenaren misterioa, eta biztu zehar da jauna, zu berriz etorri arte hau dengo dariona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzai onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen diogunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztiak zabaldurik dagoen zure eliza, eramazun maitasun osora. Leon, gure gozai eta aita santuarekin, eta gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna bizteko itxaropenean jamunen gure senideak eta hildako guztiak ere, agitzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkiguarren gok guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gure zertzagun Jesu Kristo zure semearen bitatez. Honen bitatez, honekin eta honengan, zuri eta jakoikoa guztidun hori Espiritu Santuarekin batean, osko eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bidurgabe esan dezagun gure eta zeruetan zerana, santu izan bere zure izena, etor bere zure erreinua, egin bere zure naia zeruan bezala gurrean ere, emain guztu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emain guztu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo betiko zorionaren itxarpenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure zure kospeta indarra orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea guztet dizuet, nire pakea ematen. Begiraz zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, eman duzu elizaren pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Eman duzue pakea ekarri. Jangoikoaren dikosa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren dikosa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bidotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emain duzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bidotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baina santzazuitz bat eta santatuko nez. Kristian gorputzak.
egin dezagun otoioz. Hartu dugun sakramentua jauna, piztu dezala gugan maitasunaren garra. Maitasun horrek eraman baizuen Teresa Jesus Obraren santua erabat zurea izatera eta zure errukia denentzat eskatzera Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen, jaunan zuekin eta zure espirituarekin. Berinka zaintzat eta jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari.